Kristina Uriarte Anderea eta Inigo Urkullu Jauna. Berton Bertokoa taldea gara eta Durangaldea geureganatu dugu. Orain arte, amaika ekintza egin ditugu. Askariak! plantoak, jaialdia, bideoklipa, sukaldaritza tailerrak, hitzaldiak, hortuak eta hainbat eta hainbat bilera. Atxikitu direnak gure manifestura, igeak, eskola kontzeiuak, ekoizleak eta beraien elkarteak, sukaldariak, artzainak, kirolariak, bertzolariak, eta baita sindikatuak, eta alderdi politiko guztiak ere. Babez zabal hau lortu arren, gure eskoletan sukalde eta sasoiko produktu barik jarraitzen dugu. Atxondo, zabalarra, saldibar eta orobiogoitiako ikaste etxeetan, sukaldea jartzea eskatzen dugu. Durangaldeko beste ikastetxe publikoekin batera, bertoko eta sasoiko produktuak sukaldatzeko. Hogeta lau ordu daukazue gure eskaerei erantzuteko. Bestela, Durangalde guztia olokorotzez beteko dugu.